Australiako hiriburua izan arren, askotan Melbourne edo Sydneyren itzalian geratzen da Canberra, gaurkoan bertara goiaz, Ana Larrañaga Gatzagarraren eskutik. Gustauko jaten Mexikora jutia, txikitatik. Bizitza osa gure izan du jutia, eta izan da, kulturalki da asko ditzen duz. Ez dakit justo zein, baina esaten zut Australia guztakatela pila bat. Edo etxien, ala hemen. Nik uste dut, erabilera gatxik frantzesa, seguraski. Erabilera gatxik izan bat. Adibidez, Ungariera, porque pentsatzen daukola oso gramatika zaila, eta hizkuntza bat ez nagoela inoiz erabeliko. Naixo dut, egualdi epela, baina elurra asko guztetan jat. Orduan, eguraldi hona, baina elurra multxo bat. Kaixo, Ana, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Segiro dau, Canberra inguruan. Oso egualdi hona dau, baina aste honetan nahiko temperatura altuak. Eta, zelakoa da bizitzia hor? Justo Canberra da oso hiri lasai bat. Familiarra, jende asko kaletik, oso segurua bai. Eta bizitzeko oso leku hon. Ze berezitasuneko irixako, zena barmenduko zeke? Gobernu hiri badala, eta azkenien dauko parlamentua eta daukola dana hemen. Eta horretaz gain daukola natura asko. Parke asko, lakuak, animalia asko, hori gehien bat berezitasun hori dauko. Aipatu duzu, gobernu hiri badala, Australiako hiriburua da, izan be? Eta jente askok igual ez daki, ez da? Ez ezagun nahua da. Hori da. Oso hiri berrixa da, dauko bat urte inguru, 110 edo. Eta inzaudien Canberra, zelako Sydney eta Melbourne artien, erronkan, zein dan hiriburua, eta azkenien inzaudien Canberra, erdixe. Eta zu zeu, Ana, iasko iraietik zauzan, zer dela eta zerka eroan zintuen? Nere bikotia urte jakon hemen proiektutxo bat, eta anima honek ginen batera atortzera, eta egiza zan da superpozik. Oso ondo. Emazotzean proiektua eta hasieran bera bakarrik etorri izan. Baina, animatzeko etortzera bereaz, eta izen zan bastante askar dana. Baina, oingoz bentzat ez zara damuketan inundik inora, ez da? Hartutako erabakixekin. Keba. Hau da paradiso bat. Paradisoa da, guztera jat pila bat, geratzeko modukoa. Kafetegi baten zabetz lanian? Sinitza lanian jatetxe baten, hemen itxen da dana oso goiz hasten da eguna. Orduan leku askok atzaleko lauretan da itxita daz. Orduan, asinitza lanian jatetxe txikitxo baten, eta azkenian mugitu nintzen hemen iriko kafetegi batera. Eta oso pozik. Itxen do lan astelenetik ostiralera, goizez, lankideekin oso ondo, bezeruak bebai, oso jatorrak. Eta bizi izan dozunagatik, lan mundua eta zela dago Australian? Baldintza oso onak. Hemen jendeak oso ondo kobratzen dago. Eta hori nina biela kafetegi baten lanian, eta muten dutzu aukera aurrezteko, eta mundu dana dauko aukera etxe bat erosteko, kotxe bat erosteko, eta ondo bizitzeko. Egunerokoa Canberra ninarren, gero, ahal bezain pronto, usteot, mobi bitxe zaila, ez da? Auto hartu, eta... Bai, etorri ginen nien, lehenengo gauzen gauen azan kotxia erosi, eta jarzotzen gainean denda kanpaina bat. Eta horrekin mugitzu gara leku danero. Gabonetan hemen uda dala, gauen lehenengo bidaia, 10 bat egun, ginen Brisbanera, eta handik berutza jeitxe ginen, Narumara arte. Eta bidean, ze leku ezautu edo ze lekukin geaketa zara edo... Adibidez, Brisbane hiri moduan pila bat guztau jaten. Pila bat. Ez nagoela espero,
eta gero Gold Coast oso politxa da, baina esango neuke, gu aste bukara ero juten gara Browley edo Moruya ingurura, eta ni hori da gizon guztagaten lekua. Esan duzu, autuan, bertan, zelakoa da zuen autua gutxora bera, guk ideia bat itxeko? Kotxe normal bat, gainen dendiakin, jarri sortzagun dendatxo bat, hemen asko duten da. Daudana oso preparauta jendia mugitzeko naturan zier, kanpinetan, dau permisua loitzeko leku askotan, eta edozen leku dau preparauta, komunak, dutxak, sukalde txikitsuak, hori dana erabilia izateko. Eta hori modan da orduan, Australian? Bueno, nik uste dut moda baino gehiago da, ze mundu danak itxen dagoela. Osea, aspalditxik. Orduan, daudana oso preparauta jendia naturan ibiltzeko, postaldian loitzeko, eta moda baino gehiago nik uste dela ohitura bat. Eta zuek ondo gaukitu zai hor? Gizo esan da, oso gustora, gazen namorauta, gizo esan da, bai. Dia gustora jako. Gastronomiari dagokizunez? Hau da oso inglesa. Ejate zebe guztetan, gizo esan mutzut. Justo Canberran da influentzia asiatiko asko, baina ez nagoen ez ebe destakauko hemen. Ez da, daukotzu hamburguesa, pizzak, sushi, indixua be badau, baina ez gara urtixen juten normalian bazkaitzen, ez da merezi, nik uste dut, eta nahi xadu etxekoa jan. Esan duzu, behin da berriz oso gustora zauzela hor, zer dako Australiak hainbeste engantxetxeko edo? Natura, gehien bat. Natura, ondartzak, mendixak, guen amorautagaz. Da gero animalixak, juten zaran edozen lekutara, esnatze zara goixien kanpinien, kanguruak, ni nago enamorauta. Esnatziak kafe hartzen da, eta itxasuen, ez dauko presioik. Hemen guakin alderatuta gaina oso diferentia, animalitxatik hasita eta... Hore da, eukidogu lan pare bat, sustotxo zugeren bat, armaren bat eta gertzia, baina bueno, ez ebe importantia. Konpensa egiten dago, ez da? Bai, konpensatzen dago. Hori dala eta gainera, biza iraunkorra lortzekotan zabitzei, ez dakit, ze zailtasundako horrek edo prozesu horrek? Bueno, da gauza bat gabitzena berbaitzen ondikan. Ez da kontu erreix bat. Eta bueno, azteko indiogu ingles azterketa bat, eta gero hori, dirua ordaindu, eta bueno, doia, depende ze biza gurosun eskatu. Baina bueno, printzipioz, ondikan geratzen jaku urte eta erdi hemen, eta handikan ez dauko guztiz ziur. Baina guztako jakun bentsa denboralditxoa gehiago geratzea. Urte eta erdi orduan, gutxi izango danan susmotan zauzei? Bai, ja pasadia 6 hilabete eta pasadia inaskar, hori, gurogula gehiago ikusi. Bai, eta biza horrek adibidez, zea abantaia eukiko leke lortuz gero? Lortuz gero izango zen, australiano bat moduen. Ni begiratzen hori medikuan kontua eta hori, daukotzu seguridade soziala esango eke moduen, gana sartze jatzula, ez? Gero aurrera begira orduan geratzeko asmotan, printzipioz, edo auskalo? Bueno, ez dakigu ondikan. Ez dauku seguru, depende bai nire bikotian lana, baina, niri guztoko jaten denbora ditxo bat gehiago geratzea. Oso ondo, Ana, mila esker. Berdin. Agur. Agur.